Lehendik ere bazetorren nagusien zaintzaren eredua aldatzeko beharra, baina COVIDak, pandemiak, agerian utzi du premia hori. Ertz asko eta sakonak dituen gaia da, lan arlokoak eta finantziazioarekin lotutakoak asko, gaur ez dugun nolan nahi ere horretan geratu nahi. Eta faktore baldintzagarria dela badakigun arren, diruak dena baldintzatzen baitu, gaur zaintza ereduaren eraldatzea zaritu nahi dugu. Nagusien zaintzaren eredu berriak norantz egiten ari diren jakin nahi dugu, eta norabide horretan gurean ematen ari diren hainbat ekimenen adibideak jartzera goaz faktorian. Asmo horrekin, gonbidatu dugu gure estudiora Irati Mogollon. Irati, egunon. Egunon, bai. Soziologian doktore, ekonomia kolaboratiboa eta bizitzaren jasangarritasunean aditu, eta Matia Fundazioak Madrilen duen zentroan ikerlariari zara, eskerrik asko gure gonbidapena onartzeagatik. Mila esker, bai. Nagusien egoitzak, denak dugu gure herrian adibidea, buruan ere bai, ziurrenik zenetartekoren bat gutako edo entzuletako askok egoiliar gisa dituztelako zentro horietan, irudieri zerbitzu hori epe ertainean desagertu egingo da, erreala hori pentsatzea, edo jarraituko dugu zentro horiek izaten dependentzia handiko nagusientzat adibidez. Potente hasi gara, Bai. Zuzenean galdetuz. Karo, bai. Nik uste baliabide horiek mantenduko ditugula, eina handi batean, zazkenan ere bai aberastasun kolektibo bat da, naiz eta arantxe bertan guztiz demonizatuak ditugun, eta arrazoiak zaizkigun falta, baina bai egia da eraldaketa bat behar dutela, eta eraldaketa horretan ari direla. Zein da koska? Zorionez edo zoritxarrez, eraldaketa horren sujetu eta protagonistak hemen gaudela, gaur bilduta, gu izango gara, bai entzuleak, eta bai telefonaren, eta bai irratiaren bestaldean gaudena, hori eraldatuko dugunak. Zaintza eredua nola aldatu ari zara ikertzen zu, hemengo erakundeekin elkarlanean, hainbat arlotako prozesu eraldatzaileetan parte hartuz, egoitzak edo zentroak ardatz dituen oraingo eredutik pertsonak ardatz izango dituen eredu baterako trantsizio hori egiteko. Hori da egin nahi den aldaketa, eta norabide hortan, estrategia bezala gure inguruko erakundeek ere jarri dute ikusmira. Horrek zer esan nahi du, zer aldatuko da praktikan? Zer aldatuko da praktikan? Pentsa dezagun orain arte, hiru anai arreba garela, eta gure ama, bapatian, nabaritzen hasi garela, pixka bat hori, atentzioa jada ez dakala hain argia, aldaka utzi du, etxean bakarrik zegoen aldaka utzi du. Zer esan nahi du pertsona erdigunan jartzearen eredua aldatuko dugula paradigman, non orain arte hiru anai arrebak batuko gineateken sukaldean amagabe, beraren inguruan itzituko ama gaizki dago, eta berarekin zer egin erabakitzeko, eta eskenatoki hori alde batera utzita, pasako gineateke beste eskenatoki batera non ama eztabaida horretan ere parte hartuko zukeen, eta esango lukeen zer nahi duen, nola nahi duen, eta nola egin dezakegu ditugun baliabideekin, eta inguruan daukagun ere komunidadearekin hori erabakitzeko. Nagusiei egiten zaizkien galdeketetan, gehienek esaten dute, lehen entzun dugu 10-tik 8, zahartzaroa etxe inguruan irudikatzen dugula. Adinean aurrera eginda daudenek 10-tik 8 diote hori. Evidentzia horretatik abiatu beharra dago ezinbestean ereduak, zaintza eredu horiek garatzen joateko? Noski, gauza da, paradigma aldaketa hitz egiten dugunean hitz potoloak dirudite, baina azken finean da, orain arte, zahartzaroa zan, 10-5 urteen bueltan genekan bizitzaren fasea. Orain bertan, zorionez, zahartzaroak 35-40 urteko bizizikloa planteatzen du. Horrek zesan nahi du. Gaur egun, jada gure artean daude zentenialak, 100 urteak pasako dituztenak, eta 100 urte horiek, suposatzen duen 40 urte horiek nola biziko ditugu, azkenean, denek nahi duguna da, orain arte egon garen bezala jarraitzea, hein handi batean, aldegun baliabideekin. Orduan, mai gainean dagoena azkenean da, nola egin, nire etxean bizitzeko, familiaren gandik preso izan gabe, ze hor badago gauza bat deitzen dela zaintza autoritarioa, dela azkenean neregatik erabakitzen dute, eta denok dakigu neregatik erabakitzen dutenean, intentzionenarekin egiten dutenean ere, zer gertatu daitekeen, Azkenan autoridadioa, nik enuen hau nahi, baina ama ez dago besterik, Orduan, hori erretorika hori kendu behar dugu iztegitikan, eta egin behar duguna da. Desinstituzionalizatu ere bai, ez bakarrik desfamiliarizatu. Zer da desinstituzionalizatu? Ze oso hitzpotoloak dirudite. Azkenean da, gaur egun, zentro horietara goazanean, azteko zentro hitzak, jada, esatizu ze izango dena, ez da zure etxea. Hemen zu izango izu gelatxo bat, izango dituzu auxiliarrak eta erizainak etengabean zure etxean sartzen nahizun guztitan, eta esaten gaina zerrutan jan bardezu, zerrutan egin bardezun, eta zerrutan desegin bardituzun gauzak. Eredu horretatik aldatuko gara, eta gongo naiz etxean, edo alden neurrian, etxearen gandik gertuen dagoen
eskenatoki baten, orain arte egiten noen berdina egiten, baino, hau da, ardura batekin, hori ere hiztegi honetan sartu behar dugulako. Ze buru jabetzak badauka ezinbestean eztabaida pertsonal bat, mai gainean. Eta hortikan, komunidadean egoteko, zuk ezin dezu, esan, no, amik me lo hagan, amik me avisen cuando esté, hau ezin da horrela jarraitu. Hemen gu izan barko gara protagonistak eta gu pentsatu barko dugu nola egin, benetan komunidade horretan bizitzeko. Ze adibide bat, ipintze aldera, zentroan denak superondo bizigea, baina batean, hirugarren pitxu batean bizi bazara, ascensorerik gabe, eskaira makurtuekin eta abar, gu pentsatu barko dugu, zinko dugu honekin, orografia honekin zengoet, ze denborarekin gehiago kostatuko zait ogiaren bila jutia, eta zingoet, denetxe eskatukoet eta ni egun santu guzia etxean pasakoet? Ze planteatu dezaket, ze aukera ditut, eta hori erabaki eta eztabaida pertsonal bada. Beraz, hor mai gainean jartzen da batetik etxean aldela bizi, kanpotik laguntza behar denean eskatuta, baina norberak ere ardura hartuta, norberak bere bizitzaren ardurak hartuta. Kasu askotan izaten da, etxean bizitze hori kanpotik datorren pertsonen laguntzarekin, eta geroz eta gehiago teknologiaren laguntzarekin ere bai. Urrats bat aurrera eginda eskaintzen da zerbitzua esate baterako, Bilbon etxetik zerbitzuaren bidez. Etxetik, udazkenean abiatu zen ekimena Bizkaiko Foru Aldundia bultzatuta, urtarrileti dute martxan Bilboko etxaniz zentro horretan, eta aurki zabalduko da eredua Bizkaiko Basaurira, Etxebarrira eta baita Zailara ere. Etxetik zerbitzua bezala, Arabako Diputazioak ere bide horretatik jarriko du aurki martxan etxean bai izeneko zerbitzua, okeien kasak ere ematen du laguntza hori. Telealarmak aspalditik ere badaude, modu horretan laguntza emanez, iruditzen zaizu Irati, nagusia etxean zaintzen ari den senitarteko zaintzaileari ematen zaiola baita ere arnasa bat, zaintza eredu honek balio duela kasu askotan? Nere ustez, honi gehitu beharko litzaioke batez ere eguneko zentroaren iruditegia. Ez da bakarrik teknologikoki ere bai noski, euskarriak ere badaude, baina hor, neri berbatin, entzun dugun horretatikan, interesgarriena iruditzen zaitana da, alde batetikan, hori digitalki nola egin daiteken hori arintzeko eta laguntzeko, ez dira beste munduko teknologia batzu behar, WhatsAppa, pantailatxo bat, horrekin nahikoa dakagu, baina gero beste alde batetikan, batez ere pertsona referentearen figura da interesgarriena. Zergatik, ze orain arte, eroa badirudi ere, pertsona baten inguruko zaintzak egiteko agian 5 edo 6 pertsona ezberdin zeuden. Orduan horrek, ekartzen duena da, ez da bakarrik jarraipena egiteko zailtasunak, ze teknologia pentsatzen denean, beti pentsatzen dugu monitorizazio logikatik. Eta monitorizazioa alde batera utzita, helburua ez delako kontrola. Zaintza ez da kontrola. Kontrola da, beldur egoera baten aurrean, pertsona eta gehienetan senideok eta administrazio publikoak behar dituzten gauzak. Osa, ni jakin behar zemuz da hon. Bale, hori da kontrola oso ondo. Baina kontroletik aratago behar ditugu ere zaintza ongizatea, estimulua, komunidadean ere bai parte hartzeak. Eta horri begira, pertsona referenteak ekartzen duena da ezagutza. Pertsona hori ezagutzen dezula, pertsona horrekin intimatu dezula. Pila kostatzen zaigu laguntza eskatzea, guri, egunerokotasunean. Laguntza eskatzea, 5 ez ezagunei, oso gogorra da. Baina pertsona berdina baldin bada horrek ere lagundu egiten du. Eta horrekin baldin bazade, WhatsApp ez hitz egiten, arrez aurre, kontsulta baldakasunean, horrek asko laguntzen du. Ta senidei, batez ere behar deguna da komunidade bat. Hau da, gauza berdina gertatzen zaizkigun pertsonak elkarrekin hitz egitea. Ze beti horrela funtzionatu izan du. Bez? Osa, txikia dituzunean hori galdetzen diozu. Txikia dituzten nahi haizu, nahi honek, ez dakize, laguntzen digulako okerro esentitzen, eta batez ere berdinen artean ikasten. Ze berdinen artean ikastea oso garrantzitsua da. Prozesu hau, berria zaigulako denuntzakotaz daudelako referenteak. Orduan oso potente izaten ari da. Sozializazioa aipatu du etxani zentrokoen eritzelgezuak, arlo horrek zenbatenainoko importantzia du? Eske, etxean sartzea pentsatzen dagunean, bakizute zein dan arazorik handiena, edo zein dan tristurarik handiena, etxean oso bakarrik dagoen jendea, oso autonomoa dagoela. Eta hori oso tristea. Orduan, zer da sozializazioa? Zoritxarrez, ditugun familia ereduengatik eta, zoritxarrez edo, hala da, eta ez dago estik. Askotan zentratu iten gera lanean, bikotearengan baldin badakagu, seme-alabengan, ez? Askotan gure egunerokotasuna galdu egiten dugu besteon mesedetan. Eta batean jubilatzen gara, eta topatzen dugu. Onduan dakaguna, ez dugu lasko ezautzen? Ez? En plan de, haupa Emiliano, ¿tú quién eras? A mi marido? Oso ondo, ez? Gero bestalde batetikan, ingurunea ere dakagu pixkator alde batea utzita, eta gainera sartzen goazen einean, sortzen da beste zaugarri bat. Eta da, kontatzen izuna, aurrekoan jone hitzeiten eginena, batean musean etzara inona,
Bapatean ezin dezu mendira jun, etzara la alegría de la huerta. Eta lehen zenun inguru sozializatzaile horrek ez dizu segitzen, edo zuk ez duzu bera segitzen, ez da? Hori da. Edo, areta okerragoa dena, jendeak ikusten zaituenez eraldatzen ari zarela, interpelatua sentitzen da, tardun poliki-poliki urruntzen da. Ze, ostras, nik zu sartzen ikusten zaitu danean, niri zalantza pertsonalak sortzen zaizkit. Eta hori batzutan gogorra da. Jo, zenarekin tarain dana. Orduan, galdu iten dezu ingurune hori nahi gabe. Hori dala ere bai, egiteko kolektibo bat, Ze zainduko dugu, bakarrik jendea, lagunak izango ditugu bakarrik superondo gaudenean? Edo lagunak Beraz, badaukagu zartzaroa idealizatzeko joera bat, ez da? Eta laguntza eskatzea kosta egiten da, ikusi entzule batek zer idatzi digun. Aita Alzheimerrak jota, eta ama fisikoki ezinean, eta ez zuten inungo kanpokala laguntzarik nahi. Laguntzaiera etxera joan eta kalera bidali. Zuekin ondo moldatzen gara seme. Hori bada errepikatzen den egoera bat. Guztiz, horregatik, adibidez kasu horietan, eretzako eguneko zentroak guztiz referenteak dira. Ze eguneko zentroak ez dira parkaleku batzuk, hori da gure imaginarioan daudenak. Eta eguneko zentroak zer dira, azkenean, berdinen artean egoteko espazio bat, berdinen artean interaktuatzeko eguna ordenatzen dizun espazio bat da, zezu badakazu egiteko bat, bertara zoaz ez dakize, eta gero, noski negoziaketa bat dago. Ze hemen badago, zaintza autoritarioa binora bidetan doa. Autoritarioki zaintzen dugu, zaintzen ditugu gure gurasoak, baina nera beren gure gurasoak uste dute behar moral badaukatela seme alabek beraiek zaintzeko. Eta maitasuna beste gauza bada, maitasuna desatea, aita, ama, asko maite zaitut, baina nik ezin den nere bizitzalde batera utzi zuregatik bakarrik. Zori ez da bidezkoa inorentzako. Hau dena egin beharko dirati, orain arte dagoen eskumen, egoitza eta zerbitzu guztiak bateratuta, gaur egun nagusien osasuna zaintzen da osakidetzaren bidez, egoitzen ardura dute aldundiek, foru aldundiek, diputazioek, eta herrietatik edota mankomunitatetatik kudeatzen dira eguneko zentroak eta baita gizarte zerbitzuak ere. Dena bateratu beharra dago. Bai, eske, barkatu, barra ezazin naiz, baina zuek pentsa, eske, burokrazia, jontzaitez hirugarren lehiatilera. Hau, besteen ez dakizen, lizitazio honetan ez dakizen, zerbitzu sozialetara bakizer. Osea, hau, agonia bada, zenidentzako. Osea, bakarrik zerbitzu bat eskatzeko 11.000 buelta eman behar dira. Eta esaten denean bentanilla unikaren zerbitzu horregatik da. Jendea gainado oso egoera zaurgarrian. Osea, jendea da gaizki, triste, errudun sentitzen. Osea, hemen dakagu kakao bat, azkenean, ere, ez delako gaia hitz egiten. Baina, bueno, orduan gertatzen da, zuzu azor zure bilotza eskuetan. Hola, ez? Atxekabetuta, gaina errudun sentitzen, eta gaina hitzeite dizutera tekniko batean, ez dezu zer ulertzen, ez dizute eta kize dokumentu behar dela. Hori desgrazioa da, hola ezin da jarraitu. Helburu horrekin jarri dira martxan Gipuzkoan, tokiko zaintzen ekosistemak, Jone, eredu eta proposamen diferentekin ari dira hori guztia lantzen. Iraupen luzeko zaintza sistema jasangarri eta berria saretzea dute helburu, asmoa da nagusien zaintza eta arreta etxean bermatzea lehenik eta hala ezin denean etxean bezala sentituaraziko dituzten alternatibak eskaintzea iratik zioen moduan, eta hori modu integral batean eginda. Herrian dauden zerbitzu eta baliabide guztiak kontutan hartuta. Maite Peña Gipuzkoako Diputazioko gizarte politiketarako diputatua da. Bada, adineko pertsonek guztiek behar duten zaintza eta arreta jaso dezaten. Nola? Modu integralean eta pertsonalizatuan, izan etxean edo izan egoitzetan. Eta esperientzia desberdinak gara biltzen zaintza herrilap estrategiaren barruan. Aurreratuena Pasaian daukagu, baina Gipuzkoako herri gehiagotan ere ari gara garatzen. Hau bai, modu eta forma ezberdinetan, adibidez, Azpeitin, Urretxun, Elgoibarren, Donostian, Hernanin edo Usurbilen. Usurbilen hain zuzen ere parte hartze prozesu zabala jarri dute abian, nola zaindu behar dugun, nola zaintzea nahi dugun erabakitzeko. Agurtzan Olabarrieta alkatea da. Garbi izan dugu hasieratik galdera horiei modu kolektiboan erantzun behar geniela, eta ekosistema horrek oinarri komunitarioa izan behar badu, ekosistema horren eraikuntza esan bezala kolektiboa izan behar zuela, beti gora eraikitakoa izan behar zuela, eta batez ere eta nagusiki erakundeok, instituzioak
sektoreak eta komunitateak elkarrekin eraikitakoa izan behar zuela, ez? Begirada eta erpin asko bildu dituzte prozesu horretan, gogoeta horretan parte hartu dute, prozesuan izan dira zaintzaile profesionalak, enpresetako ordezkariak, etxez etxeko langileak, hoietako gehienak migratzaileak, senitartekoak eta jakina pertsona nagusiak ere bai, mugimendu feminista, osakidetza, udala bera, diputazioa. Zaintzaren inguruko hausnarketa sakon bat egin du talde horrek, zer den zaintza, nola zainduak izan nahi dugun, edotan nola zaindu nahiko genuken, horretarako gaur egungo Usurbilen ditugun zerbitzuen mapaketa bat ere egin dugu, eta Usurbilgo zaintza ekosistema ere, edo ze zaintza sare berdin zain nola deitu beharko genukeen ere irudikatu dugu edo marraztu dugu. Etorkizuneko sare horretan sartuko dira adibidez, Txirikorda, Usurbilgo udalak bultzatu dituen belaunaldi arteko etxebizitza komunitarioak, eta baita Matia Fundazioa Diputazioarekin batera, Gipuzkoako Aldundiarekin batera eraikitzen ari den egoitza berria. Bere sorreratik pertsonak erdigunean jarrita diseinatu eta eraiki den lehen egoitza da, eredu berri honi, segika diseinatu den lehen egoitza. Hemendik hilabete gutxira martxan izango dugu eta erabat erantzuten dio egoitza eredu berriari. Apartamentuetan biziko dira nagusiak edo nagusi bikoteak, euren modura antolatu eta are apainduko dute euren etxe txikia, amankomunak izango dituzte zerbitzuak eta nagusientzat bezala herritarrentzat ere irekiak izango dira hoietako zerbitzu batzuk. Zaintzadunen etxe bizitzak izango dira eredu berri honen baitan egindakoak, norberak bere etxea apaintzea, olako gauza txiki bat, baina aldi berean handi bat, ez da, ze puntuterainoko aldaketa den. Bida, deitzen diote, karo, gu ikerlariok askotan egiten duguna, ez, gauza txikiei izen epikoak ipini. Orduan, deitzen zaie rincones con significado. Ez? Baina azkenean bidaze paradigmatikan gatoz, biranondikan gatoz, auspiziotikan gatoz, beste aukerarik ez daukatenean gelatxo bat ematetik. Gelatxo bat askotan konpartitua, telebista pentsatu jarri zuen buruetan, ospitalean gaudenean eta telebista konpartitu behar degunean ondokoakin, izaten ditugun arazoak. Hori 24 eta zure txan sartu daitezkio zen momentutan, marrazkitxo bat zerbait egiten bazu eta paretan jartzen bazu, hori zikinkeria da. Hori kendu egin behar den zerbait da. Osea, hortikan gatoz, pentsa ze eraldatu behar da. Eta hain zuzen ere hori da, planteamendua da. Orain egin behar deguna da, sentimiento de hogar nahi baldin badegu eta bizitza esanguratsu bat izan nahi badegu, ez kontrolpean eta zaindua dagoen bizitzat, baizik eta bizitza esanguratsu bat izan nahi badegu, ziklo guztian zehar, hiltzen garen arte, ezinbestekoa da etxe hori nire izatea. Eta nik sentitzea, eta sartzean ere etxean nik nahi detena. Eta hori, ikaragarrizko paradigma aldaketa da, eromena, gogorra bada ere, eta hortan gaude, hortan gabiltza. Nagusien zaintzak diozu baduela nondik ikasia, dibertsitate funtzionala duten pertsonekin urteetan hemen egin den lana neurri batean eredu dela, zergatik? Jo, eske daukate, zoragarria da, zer ematen digute oso polita da bantaia, daukaten beraiek aspaldidanik esaten dute guk laguntzak behar ditugu, ez? Guk euskarri batzuk behar ditugu bizitzeko, baina guk autonomoa gara. Gure dependentzia beharretan ere burujabeak gara, gure bizitzaren burujabe gara. Eta argudio horrekin, daramatzate, movimiento de vida independiente, borrokan daramatzate urte pila bat, hori berriz ere, zaintzaren izenean eta arriskuen izenean zaintzen duen eredu batetik, arriskuak asumitzeko prest dagoen eredu batetara pasako gara. Nik ez dut lotua egon nahi. Ni lotua egon behar baldin naiz, hau da, badago txiste bat esaten dena ez, egun urtetara eristeko, utzi behar dezu txoixua, utzi behar dezu jateari, lagunekin atatzeari, edatari, tasateu. Ez que hola ez de bizi nahi. Hori da azkenean arriskuaren logika eta hori kentzeko, beraiek tabiltza, justo hori, bizitza independiente eta autonomoak aldarrikatzen, edozen egoretan egondare. Eta hortik ikasi behar dugu. Eta badago dirurik horretarako? Hau guztia bideragarri da ekonomikoki? Iñaki, neri galdetu behar ez. Bai, hemen eztabaida handi bat dago, ze dirua badago, baina, eta oso garrantzitsua da, hemen denon jarri behar dugu gure aldetik eta erabaki behar da zer dan eskubide unibertsal bat, eta zer ipiniko dugun publikoki, eta zer asumitu beharko dugu ere bai era pertsonal batean. Eta hori eztabaida handi bat da. Eta mai gainean dago, eta ez dago soluzionatua. Gero ere errealidade bat dago, eta hau leheno jonerekin hitz egiten nun, gaur egungo belaunaldiak, zarren belaunaldiak, de hecho, jubilatzen ari direnak eramazio batean, pentsio plenoak dituzte kasu askotan.
pertsona horiek pentsio plenoak dituztenak denak debalde izan behar dute ondokoarekin alderatuta, bai ez hor ikaragarrizko eztabaida daude. Gaur ez ditugunak, ez dago denborarik heltzeko hori. Baina heldu beharko diogu aurrera ere, dudari gabe, diru irabazi handiak dituztenak direlako, egoitza hauetaz edo zerbitzu hauetaz baliatuko direnak. Aipatu ditugu erapukunden babespeko ekimenak, baina badira autogestioaren bidetik jo nahi duten ekimenak ere, cohousing edo etxe bizitza kolaboratiboen ereduan antolatzen ari diren persona badira, Jone. 12 talde inguru dira Euskal Herrian, batzuk belaunaldi diferenteen arteko komunitateak dira, hala izango da, aipatu dugun Usurbilgo Txirikorda ere, baina gehienak dira nagusi direnerako proiektu kolaboratiboak prest dituztenak. Kobizitza Federazioan bilduta daude orain 2 urtetik. Ez dute nahi zaindu ditzaten. Donostia inguruko elkarbidean proiektuko Isabel Fernandezek kontatu digu euren artean elkar zaintzea erabaki dutela. Batez ere hori da, bai. Gu autonomoak izatea eta gure artean antolatu gure eguneroko gauzak. Eta nola nahi dugu bizi. Elkar zaintzea eta hori egitea eraikin berean gune pribatuak izango dituzten etxe bizitzetan, baina elkar bizitza sustatuta komunitatean bizitza eginez. Kobizitzan dauden elkarteek oso bideratuta dituzte euren proiektuak eta eraikinaren diseinuak ere bai, horiek gauzatuta dauzkate, baina zer gaitik ez dira gauzatzen? Zer falta da? Pues falta voluntad política. Hombre, gero eta gertuago gaude, ezta? Baina zailtasunak handia ditugu. Hau oso berria da hemen, ez dago ondo legislatuta. Naiz eta gero eta gauza gehiago aldatzen nahi dira. Baina oraindik zailtasunak ditugu. Horrez dago, bakarri falta zaigu lurra. Eskatzen dugu soro publiko bat erekina egiteko. Hor dago zailtasun. Hor dago zailtasuna. Marcos Garijago da, entzun duzuen azkena, Iruñerriko etxekonak egitasmoko kidea, berak azpimarratu dugu euren proiektuak lur publikotan egiten ez badira ez direla bideragarriak eta hortxe daude proiektu guztiak hauek galduta eta presa daukate 70 urtetik gora dituztelako gehienek beteta. Modu kooperatiboan eta autogestioaren bidetik sortutako etxe bizitza hauetan bizitzera gero eta jende gehiago joango dela iruditzen zaizu eredu honek egingo duela bidea, Irati? Bai, zalantzari gabe. Baina hor bada hain zuzen ere beraiek ez lankide, komentatzen zuten gauzetako bat, eta da finean oraintxe bertan sortzen ari direnak, ez dagoen ez eredurik eta bar, juridikoki, administratiboki, legalki, zoruari dagokionean, dena utxuneak dira. Eta hauek, azkenean erreferenteak direnek eta direnaz, eta lidergotza planteatuko dutenez, beraien esku dago ere bai hori zabaltzea, bide hori zabaltzea. Orain, prozesu hau, prozesu luzea da, guk arkitekturaz del cuidado liburuan atera genuena 2019an etxebizitza kolaboratiboen inguruan, baina Europako ereduen inguruan hitz egiten, guk tipifikatu genitun 5 eta 10 urte arteko bideak direla etxebizitzak lortu arte. 5 eta 10 urteko prozesuak. Bai, taldea sortzeko, taldea egonkortzeko, lurzorua lortzeko, eta ze lurzorua izan daiteke publiko, pribatu, komunitario edo kooperatiboa. Daude, egitura juridiko pila daude. Baina non dago gakoa alde batetik buru jabetzan, beste alde batetik noiz hasten garan eztabaida hauek izaten, eztabaida hauek ezin dira 80 urterekin izan, edo bai izan daitezke, baina hasi 5-10 urteko plazoak bilatzen, ez? Baina, hauei ezin zaie eskatu, zegoe gainera referentea dira horretan. Hitz bat aipatu didazulen eta azpimarratu egin nahiko nuke zahar alduntzea, hori sartu behar zaigula buruan. Bai, zalantzari gabe. Eske gainera pertsona hauen altxorrik handiena hori da. Berdin da, kakotxartean etxea lortzen duten ala ez. Sortu dituzten sareak, eztabaidak eta daukaten indarra oraintxe bertan, zahartzaroaren fase berri honi aurre egiteko ikaragarria da bere horretan. Eta kritikotasun hori altxorra da. Zahar alduntzea, pertsona erdigunean jarrita, zahartzaroa planifikatu, orduko bizilekuak diseinatu, eta premiak eta zaintzak eta gainerakoak ere ongi pentsatu. Zer egina badago eta egiten ari da, eta horien berri emanez gaur izan dugu Irati Mogollon soziologoa, ekonomia kolaboratiboan eta bizitzaren jasangarritasunen aditu, eta Matia Fundazioko ikertzaile. Eskerrik asko Faktoriara etortzeagatik. Zuei.